Kaixo! Bueno, gu Lasartereko Dinbi Banda Batuka taldea gara eta iaz Euskararen Jinkanan parte hartu genuen. Egia da, esperientzia polita izan zela taldearentzat, ez? Badago lana jinkanaren atzean, proba guztiak egin behar dira, eta taldekideen artean lan hori banatuta, taldea batzeko ere balio izan zigun, finalera iritsi ginen, da, esperientzia oso polita izan zen guretzat. Eta zertarako erabili genuen lehen urteko saria? Dinbi Banda Batuka taldetik Euskal Herriko Batukaren topaketa antolatzen dugu. Lehen urtean bigarren edizioa izan zen, da saria oso lagungarria izan zen, antolakuntza hori posible izateko. Proiektua gehiago ezagutu nahi badezue, Batukaren topaketa.eus webunean izango dezue aurtengo edizioaren berri, maiatzaren 16an ospatuko dena. Bukatzeko esan animatzeko parte hartzea, ze gutako kriston esperientzia izan zen, beraz, badakizue, izena eman jinkanan. Dinbi Banda, Dinbi Banda, hey! Dinbi Banda, Dinbi Banda, hey! Dinbi Banda, Dinbi Banda, hey! Zuekin gaude!